Gaurkoan txalakari, Opa, Mikel Martínez etxarri naiz. Ze moduz? Egia esan nik suerte handia eduki dut, nire karreran edo. Suerte handia, zergaitik beti egin ahal izan dudala, nik nire taldearekin, nire lagunekin, nik aukeratu dudan jendearekin lan egin dut eta gauzak sortu ditugu, gure gustoko gauzak ez. Fortuna gehiago edo gutxiagorekin, normalean nahiko ondo, hili gara beti. Eta, ez dakit, nik lanak baino, badago lanak, kontrabasua Patri Suskinena egin nuen 350 emanaldi Euskal Herri osoan, eta hori pasada bat izan zen. Monologoak berez, bakarrizketa gustatzen zaizkit, eta horrela, baina nik gustut gehien markatu nahuena da, Patxorekiko harremana eta Patxorekin egin ditudan lanak, niretzat txoio bat, da Patxo bezalako pertsona argi eta dramaturgo fina lan egitea, eta berarekin bikote ondo konpenetratua osatu dugu, eta batez ere nik lan egin ahal izan dut, asko gustatzen zaidan genero eta testu batzuekin Patxok idatziak. Hitz gutxitan, Euskararen inguruan, Euskara aitzakia eta Euskararen historia aitzakia hartuta, nahiko gauza zoroak planteatzen ditugu, eta gure helburua da jendea barre gitaraztea, ondo pasatzea, obra hori hemendik behin ikusita 10 urtetara gogoratzea, eta gero Euskararen aldetik, antzokitik edo gaztetxetik ateratzen direnean, senti daitezela arroago Euskaldun izateagatik. Arroago eta posago edo, ze txoio daukadan, Euskalduna naiz la hostia, eta hau disfrutatu ahal izan dut. Hori da gure helburua. Begira, orain egingo dugu hemen Victoria Eugenian, eta obra honekin egin dugun aurreko emanaldia izan da Bilboko Zazpikatu gaztetxean. Eta izan zen emanaldi zoragarria, hau ere zoragarria izango da. Edo zen leku da ona, benetan. Antzoki horrelako Victoria Eugenian Arriagan egiten duzunean, oso posgarria da, gustatzen zaigu batez ere, ez bakarrik gugatik, baizik eta badakigu publikoa sentitzen dela, hemen euskarazko zera antzerkia ikusten, leku doktore batean, eta sentitzen da, ez dakit nik, errekonozituta, eta horrela, euskara eta euskal kultura, eta horrela. Baina, gu berdin egiten dugu gaztetxe batean, eta berdin gelditzen gara oso posik. Hain konkretu, aurrekoa egin duguna Bilboko gaztetxean zoragarria izan zen. Ematen dit gehiena, ez dena ez esateagatik. Gustatzen zait, historiak kontatzea gustatzen zait. Gainera, lehen esan dudan moduan, suerte eduki dut eta aukeratu ahal izan dut ze historia kontatu eta nola kontatu. Orduan, kontatu ditut nire gustoko istorioak eta gainera euskaraz, beti alde horretatik ere beti izan naizelako, beti, ez dakit, militantzia itxa apur bat modaz kanpo dago eta horrela, baina horren aldekoa. Orduan, eman dit gustatzen zaidan eta, horren alde nagoen gauzak egiteko aukera. Zer somatzen duzu faltan zure inguruan, zuk egiten duzuna ongi edatzeko edo lantzeko? Ze botatzen duan faltan, horrela burua pentsatuz botatzen zaidana da, ez da negarra egiteagatik eta horrela, baina nire profesioa konsideratzen dut batez ere antzerkia euskaraz. Horretan ibiltzen naiz batez ere, erdaraz ere, egiteko presenago eta batzutan egin dut, euskarazko antzerkian batez ibiltzen naiz, ez? Eta daude laguntzak eta horrela, gero badago eskolak eta horrela, faltan, baina esate baterako
batzutan egin dira eta egiten dira oraindik produzioak edo koproduzioak instituzioetatik. Hau da, Arriaga Antzokia edo horrela, eta ez dakit, produzio bat, koproduzio bat talde batekin, eta horrela, baina inoiz ez dira egiten, oso gutxitan, haintxe bertan, azken honetan behintzat bat ere ez, ni dakidala, euskeraz. Horrelako instituzioek eta horrela, Arriaga bezalako antzoki batek, edo ez dakit Biztorio Eugeniak egiten duen, egin dezata produzio bat, ez koproduzio bat eta horrela, euskarazko antzerki obra bat montatuz eta gero hori zabaltzen, ez da? Patxo, zelan ikusten duzu euskal antzerkiaren egoera gaur egun?